aurten egindako inkesten arabera, Hernaneko biztanleen 167ak ulertzen du euskaraz, baina 130ak besterik ez du erabiltzen. Zer egin dezakegu herritarrok egoera hori hobetzeko? Ongi etorri euskararen jedia izateko tutorialera. Tenda batera joan eta lehen hitza zein hizkuntzatan egin ez dakizunean, piztu pilotua eta egin lehen hitza euskaraz. Ligatza fresko alda? Bai, noski. Hemen kinotar da. Erabili euskara, euskara erabili. Euskaraz akien lagun horrekin elkartu, baina beste hizkuntza batean hitz egiteko tentazioa sartzen zaizunean. Hizkuntza bat ez dakaltzen ez dakien egiga. Piztu pilotua eta erabili euskara. Erabili euskara, euskara erabili. Euskaldun zar batekin topatu, baina tximista baino azkarrago hitz egin eta ezer ulertzen ez diozunean. Kaixo. Piztu pilotua, esaiozu motelago hitz egiteko eta animatu euskaraz hitz egitera. Eta zu zer moduz? Ondo, euskarari dun parte hartzen. Erabili euskara, euskara erabili. Taldean egon eta guztiek euskera ez den beste hizkuntza batean hitz egiten dutenean, piztu pilotua eta erabili euskara. Erabili euskara, euskara erabili. Badakizue bada, piztu pilotua eta erabili euskara.